Udal hauteskundetarako tanduaindik doan zerrendan, eta lehenengo inudet aurkezpena. Nire ezkerren dagoen neska hau zerrenda buru joango da, eta da Laida Elizegi, unionetan Bidatzarri Gazte Antolakuntzako koordinatzailea. Nire eskubien eta jarraituz udal hauteskundeen zerrendarekin bigarren doa Ramon Urrutia, Ilusio eta Gomo aurkezten gea, gure proiektua bertzaren eta ezkerrekoa Andoainera ekarriko dugu. Andoainen ezkerrekoa eta bertzalea den jende eta herritar asko daudelako, eta beraiek ere beraien errepresentazioa udalean behar dutelako. Azkeneko urteetan Andoaineko udalean izan den gobernuak aldaketa bat behar du. Eta guk aldatuko dugu udala. Aralarrik, ezkerretik, eta bertzaletasunetik Andoain udala aldatuko dugu. Sinisten dugu, Andoainen, ezkerreko eta bertzalearen alternatiba bat posible dela. Kudeak eta eredu berriak dituena, politika egiteko molde berriak ekarreko dituena. Gure herriak ingurumena hobetzeko neurri ausartak eta berritzaileak hartzeko esparru ezin hobeak dira. Herri osasuntsuagoak, bizi kalitate hobeagoak eta ingurunearekin errespetuzkoak izatea nahi dugu. Horregatik, Andoainen HTak dituen kalteak salatuko ditugu eta hoiei aurre egingo diegu. Ez bakarrik Andoain eta Urnietan doan HTaren zati horre. Baita ere HTaren gatik Andoainen ireki edo berpiztu den hirugarren arrobia ere, Azpikola arrobia. Hau gutxi bada ere, hirugarren arrobi bat Andoainen irekitzea, hau HTaren obra bukatu ondoren irekita jarraitzea nahi du Andoain udalak. Eta hori, guk salatuko guta kontra egingo dugu. Horri, aurre egingo dugu.